Kaixo guztioi, hemen ez ditu gauza berriak azalduko, baina bai agertzen zigu logaritmo bat besteak baina askoz, nahikoz konplexuagoa dena, ez da oso zaila, jakin behar duguna da, zeintzuk diren erabili behar ditugun propietateak eta noiz, hor dago bakoa. Hasteko, ni beti hasiko nintzateke begiratzen oinarria. Zergatik, hemen agertzen diren gauzak adierazi alditut hemen dagoenaren berreketak bezala, hau da, lau adierazi aldut, interesgarria esango zen jartzea, lau izango dela adibidez erro, berbi, ber, ez dakiz zer. Hortik ikusten dugu, erreza ez dela izango. Lortu daiteke nik ez dut izango, baina erreza ez da izango. Orduan, gure bigarren urratsa izango da. Hemen agertzen diren gauza guztiak, erro bi, erro kubo bi, eta lau, adierazten ditut zenbaki baten berreketak bezala, eta bai, hau adierazten dezaket bi ber ez dakiz zer, hau adierazten dezaket bi ber ez dakiz zer, eta baita ere bi ber ez dakiz zer, ezta? Orduan, egingo duguna izango da oinarri aldaketa. Aurreko bideo batean azaltzen dut zer den oinarri aldaketa, baina oinarri aldaketa azkenean da erabiltzea interesatzen zaigun zenbaki hori, hain zuzen ere bi, eta horrela jazten dut, logaritmo bi, eta behan baita ere, logaritmo bi. Markatuko dut, ari garen erabiltzen dela, laugarren propietatea. Eta baina esan dakoan, egin behar duena da. Goiko argumentuan, parentesi barruan jarri barut, aurretik argumentuaren zegoen berdin-berdina. Ez aldatu gabe. Zatiketa bat genukan, ziren goian genukan erro kubo iru, eta behan lau. Eta orain, hemen behan, idatzi behar dudana da, hemen oinarrian neukan, erro. Eta hori izango da lehenengo pausua. Behin hau daukadanean, hasi daiteke lanean, zila hemengo gauzak adierazten ditut honen berreketak bezala. Bigarren pausua. Hau jarri dezaket honen berreketa bezala, horrentxe behar da ganingo dugu, baina hemen zatiketa bat daukagu. Eta zatiketa hori apurtzeko, gogora ekarriko dugu, gure hirugarren propietatea, baita ere beste bideo batean, kasu sinpleago batekin azaltzen dudan, ez baduzu ulertu, joan bideo horretara. Baina, azkenean ideia da, gure logaritmoa, zatiketa bat dauka argumentuan, bihurtu ezaket bi logaritmos berdinetan zatiketarik gabe, baina haien artean kenketa bat jarriz. Idatzi beharko nuke logaritmo oinarrian bi, hemen zatiketarik gabe erro kubo bi, ken logaritmo berriz ere oinarrian bi, eta hemen barruan jartzen dut bekoa, lau. Goikoa jartzen dut hemen, eta bekoa jartzen dut hemen, kenketa batekin. Ados, eta behan, bidatzikot momentuz, ez eraldatu gabe, logaritmo bi, erro bi. Ja lortu dut, izatea, barrukoak honen berreketa bezala idatzi alditut. Gainera, ez daude zatiketak. Beraz, hiru eta lau propietateak balioagarriak dira horrelako adierazpenak lortzeko asko zerrezago egiteko operazioak ondoren. Behin hau daukadanean, egin behar duana da, idatzi parentesi barruko gauza guztiak biren berreketak bezala. Joan gara ikusten. Lehenik eta bien daukagu. Lehenengoa izango zen logaritmo bi eta barrukoa bihurtu dezaket bi ber bat zatiru. Ez badakizu hau, daukagu bideo bat zineta saltzen ditugun, zelan joan gaitezken berreketatik, erroetatik, zelan pasatu aldugun berreketatara. Jarraituz, izango genuke logaritmo bi eta lau hau bihurtuko dut bi ber bi. Eta hemen bekoa, izango genuke logaritmo bi eta erro bi bihurtu dezaket, honetan, bi ber bat zati bi. Orain, erabiliko duguna, izango da, propietate bat esaten diguna, aukera daukagula, hauek guztiak kanpora ateratzeko. Orduan, horrela geratuko zen, zatiketa luze bat, eta ateratuko dugu lehenik eta behin, hau, kanpora, hau, hona aterako dugu, kontuz negatiboarekin ezaztu, eta hau, hona aterako dugu, eta orduan gertez egorrela. Bat, zatiru, bider, logaritmo, oinarrian bi, argumentuan bi. Ken, bi, bider, logaritmo, oinarrian bi, argumentuan bi. Eta behan, bat, zati bi, bider, logaritmo, oinarrian bi, eta argumentuan bi. Eta azkenik, orain pare bat posu falta zaizkigu, baina ohartzen bagara, hemen daukat hau, hemen daukat hau, eta hemen daukat hau. Orduan, egingo duguna da, gure lehenengo propietatea erabili, eta hauek guztiak balio dute bat. Eta orduan, geratuko zaiguna, borratuko dut, eta utziko dut zelan geratzen zaigun. Egin dugun gauza bakarra, izan da, hau
honen ordez bat jartzea, bat zati iru bider bat, ken bi bider bat, eta behan bat zati bi bider bat. Eta batzuetan gertatzen dena da, logaritmoa ikasi dituzuela, oso ondo aplikatzen dituzue propietateak, heltzen zarete ona, eta burmuin estanda ez dakizue, nondi jarraitu. Azkenen zatikiak dira, eta zatikekin, askotan arazoak izaten ditugu. Hasiko gara, hau egiten. Hori egiten ez, berriatziko duguz modu simple batean, daukagu bat zati iru, ken bi, eta behan bat zati bi. Egingo duguna da goikoa. Horretarako, kenketa bat daukagunez, biatu behar dugu, MKT kasu honetan, iru izango dena, bat ken, eta orain, nola hemen zati bat zeukan, eta orain iru jarri dugun, bider iru egin barko dugu, ezta? Orduan, bat ken, sei, eta azpian, bat zati bi. Orain, bat ken sei balio du minus bost. Hortaz daukagu, minus bost, zati iru, zati bat, zati bi. Eta horrelakoetan, nire ikasleak orain dela pare bat urte esan zidaten, haiek zeukatela Homerren araua, Homerren araua azkenean esaten duena da, egiten baduzu horrelako donutz bat, pum, eta pum. Orduan, kanpokoak jartzen dira goian, donutzaren kanpoan garatzen direnak, da, minus bost eta bi goian jartzen dira, eta donutzaren barrukoak behan jartzen dira. Eta horrelako zerbait ateratzen zaizue, minus bost bider bi baten du minus 10 eta iru bider bat iru. Beraz, hau guztiaren amaitza izango da minus 10 zati iru.